Kaixo, ordenagailuan zaudenean, oharrak hartzean, horrela gutxi gora bera gusten duzu pantalla? Hombre, gomendio bat emango dizugu. Horretarako dago Noteboard. Pantalla bat da, pantalla honetan post-it txertatzeko. Azalduko dizut nola erabiltzen dudan nik, eta gero esango dizut nola txertatu zure nabigatzailean, gehigarria bat delako. Hasteko, ikusten duzuenez, Noteboard ematen digu aukera panel desberdinak jartzeko. Nire kasuan, gela bakoitzak panel bat dauka. Eta panel honetan, txertatzen ditut zereginak. Zeregin bat, hau da, post-it bat txertatzeko modu desberdinak daude. Bata da, beheko izkinean sakatu, eta oharra irekitzen da. Zabatzeko, hemen. Beste modu bat, goiko lerroan, nueva notan sakatu eta gauza bera. Edo bukatzeko, ida errezena, eta nik erabiltzen dudana, sakatu bitan, kortxoan, eta irekitzen da nota hau. Ikusten duzunez, nahi baduzu, alda dezakezu atxeko kolorea, idatzi hemen nahi duzuna, eta jarri negrita, kursiba, azpimarratuta, gehitu argazki bat, gehitu bideo bat, nahi duzuna. Inkluso, politago geratzeko, txintxeta aukeratzeko, txintxeta urdin bat adibidez. Aceptar. Eta hemen dago zure post-it. Behin sortuta, post-it, ohar hau txorakegi bada, baina mugi dezakezu. Editatzeko berriro klikatu arkatzean edo bitan gainean, eta berriro editagarria da, eta zagua jartzen badugu gainean beste aukera batzuk daude. Lehenengoa, argazki bat txertatzeko. Bigarrena, kopiatzeko nota hau, ohar hau. Zertarako balio du honek? Adibidez, kopiatzeko, eta hemen sakatzen badugu beste panel batera eramateko. Oharraren beste baliabide batzuk. Adibidez, hau. Honek balio du pop-up bat sortzeko. Zer da pop-up? Begira egingo dugu. Pop-up sortzen du, eta internetetik ateratzen bagara, pop-up hori geratzen da gure mai gainean, ordenagailuko mai gainean. Kentzeko mai gainetik, ezabatu eta listo. Joan gaitezen berriro Noteboardeko orrialdera. Eta bukatzeko elementu guztiekin, hau da, partekatzeko oharra, e-mailez, Facebooken bidez, Twitterren bidez, LinkedIn bidez. Jartzeko jakinarazpen bat, ohar hau adibidez da biharko. Sakatu nahi duzun eguna ordutegia, eta eskatu pop-up baten bidez, hau da, eskriptorioan agertzeko ohar hori, edo bidaltzeko korreos, zure posta elektronikora, edo beste lankide bati, agertzeko ohar hori. Hau ikusi dugu, hau da editatzeko, eta azkena da ezabatzeko. Ezabatzen dugunean, notak gordetzen dira zakarrontzian. Ikusi ditugu oharren ezaugarriak eta baliabideak. Orain ikusiko dugu tablero osoan kortxo osoko baliabideak. Atzeko aldatzeko, guztiak ikusteko eta aukeratzeko bat, partekatzeko kortxo osoa, partekatzean beste irakasle batekin edo ikasleekin bi aukera ditugu. Bakarrik ikusteko, edo panela, kortxoa, editagarria izateko. Kontuan hartu, tablero edo tabloi osoa partekatzen badugu, besteak izan behar du kontu bat Noteboarden. Bilatzeko nota zehatz bat, adibidez, begira, jarri dut ikasle baten izena eta esan dit ze oharretan zegoen. Publiko izateko tabloi hau, aurkezpenak egiteko, edo post-it, automatikoki ordenatzeko. Niri hau ez gustatzen, nahiago dut nik nahi dudan moduan jartzea post-it pantailan. Oso intuitiboa eta oso erraz gelaka
edo gaika txertatzeko zereginak, ez ahazteko gauzak, antolatu nahi duzu moduan. Behin eginda zertarako den eta nola erabiltzen dudan nik, esango dizut nola izan eskura baliabide hau. Hau, Noteboard, gehigarri bat da. Zure nabigatzailean txertatu behar duzu. Nola txertatzen dira gehigarriak nabigatzaileetan? Gehigarria txertatzeko, sakatu 3 puntutxoetan, más herramientas, extensiones. Agertzen dira, txertatuta dituzun gehigarriak edo luzapenak. Sakatu 3 marretan, eta zoaz dendara. Ikusi dugun gehigarriaren izena da Noteboard. Hau da. Gehitu Chromean. Bai. Begira, ja badaukazu gehigarria txertatuta. Ireki, eta hori bai, notak gordetzeko eman egin erregistroa beti erabiltzaile berarekin hasteko saioa. Bestela, gordetzen dituzun postitak edo oharrak galdu egingo dituzu. Erabilgarria, intuitiboa eta oso erraza. Anima zaitez, pantalla ez usteko horrela. Eskerrik asko, agur!